Bai. Bai, oin bai. Bai. Entzuten da, ezta? Bai. Bai. Vale.
Bai. Bai. Ondo, ez? Eta honek funtzionatuko du, pentsatzen. Lehen konprobatu dugu gana, printzipioz bai. Ja piztu gautzi, ez? Bai. Hombre, txukatu nahi. Bueno, jendean zen. Hainbat ez du hitz egin behar, Ez du hitz egin behar? Karmele. Atxalde honden hori, hasi baino lehenago ohar txiki bat, Iñaki Irazabalbeitia Euskal Herritik kanpo dabil lanian, beraz beste danak hemen gaude, hasingo gea. Baina ohar txiki bat, gai zerrendakekin hasi aurretik, akta onartu eta dekretuaren berri eman ondorenean, adierazpen instituzional bat daukagu onartzeko, gai zerrendan sartu ez deguna, denak eman dugulako, baina gurasoekoak osoko bilkuran daudenez, horrekin hasiko gera, eta ondorenean gai zerrendarekin jarraituko dugu. Beraz, lehenengo puntua, maiatzan egin zen plenoko akta onartzea, hemen dago zuzenketa bat, Nerea Betamendiak, bere 11. puntuan, bere interbentzioan hor kronogramari buruz hemen jarri genuen udarako egongo zera aktuazioa eta udazkenerako da. Orduan zuzenketa hori sartu dugu. Norbaitek zerbait dauka? Beraz, onartutzat gelditzen da, akta. Bigarrengo puntua, maiatzaren dekretuak kontu ematea. Esan da bezala, oin sartuko dugu gai zerrendan,
Beraz, oin urgentzia deklaratu behar da, zeren ez dago sartuta gai zerrendan, denboraz pixkat kanpo sartu zelako, beraz, urgentziaren alde daudenak, beraz, tratatzen da, sartzen da gai zerrendan, adierazpen instituzionala, garden gurasoak, elkarteak zenbait seme alaben epaiketen aurrean aurkeztu duen eskabidea, oinarri hartuta, Tolosako udalak ondorengoa adierazi du. Bat, indarkeria adierazpenak ez dute inolako lekurik bizikidetza sustatu nahi duen gizarte demokratiko batean. Aldi berean, sistema demokratiko batek ideia eta proiektu oro defendatu eta aurrera eramateko bitartekoak eskaini behar ditu. Bi, lehenik eta behin gazte hauen errugabetasun presuntzioaren balore juridikoa aplikatzea eskatzen dugu. Horrez gain, kontsideratzen dugu indarrean dauden arauak aplikatzerakoan egungo egoera sozialera egokitu behar direla. Herri honek salbuespen egoera juridiko bat bizi izan du. Garaia da, egoera horiek iraganean utzi eta herritarron eskubide zibil eta politikoak bermatuak izan daitezen. 3. Arauaren interpretazioa epaitua den kasuaren neurrian izan behar da eta era berean eskatzen diren zigorrak proportzionatuak izan behar dira. Beti ere kontutan hartuz, bake garaiko errealitatean murgildurik gaudela. 4. Tolosako udalbatzak bizikidetza bidearen aldeko apustu garbia egin nahi du, gizarte eragile guztiekin batera, hori bai bidea geroari begira da gatazka konpondu eta ekiditzeko. Bai, arratsaldean guztioi. Bizikidetza eta normalizazio politikoaren alde lanean jarrituko dugu, eta inolako indarkeria adierazpenak ez dute lekurik lan honetan. Alde guztietatik pausok eman behar dira horrelako guztiak ez errepikatzeko. Adibidez, aplikatu behar diren arauak gaur egungo egoera sozialera egokitzea eta salbuespen egoera juridikoa behin betiko atzean uztea. Horregatik, adierazpen instituzionalarekin bat egin dugu. Bai, kaixo, txaldeon. Txaldeon zuei, guraso zaeten hoiei. Euskal Herria Bildutik mintzat argi daukagu, testu hau segurazki hemen gauden bakoitzak, bai guraso, bai PSE, bai AJ edo baita guk ere bakoitzak berea aurkeztu zuela, ala aurkeztu genuen gaina, eta bakoitzak testu honen alde agertuko guztiok, baina bakoitzak bere ñabardurak izango ditula, eta bakoitzak ere segurazki beste bat onartzea nahiago izango zuela, ez? Aldi berean, argi daukagu, adostasunak eta adostasun hori lortzeko egindako esfortzuak merezi izan duela, eta zentzu hortan iruditzen zaigu, egon alizateko testu bat daukagula hemen mahai gainean, eta denok malgutasunez jolastu degula hori helburu izan da, ez? Hau da, Tolosan momentu honetan zenbait gazte espetxeratuak izateko arriskuan daude. Gogoratu genuke espetxeak reinserziorako bitartekoak izan beharko luketela eta gazte hauek ez dute inongo reinserzio arazorik. Hau da, gazte hauek erabat integratuak daude herrian, herriko dinamika sozio-politikoetan aktiboak dira, eta zentzu hortan ez dugu inongo zentzurik ikusten epaiketa hauei. Horregatikan, eta herri honetako beste gazte askok pairatu duten arrisku bera dute gaur egun, hau da, espetxean amaitzeko arriskua, beraien bizitza goitik bera aldatzeko arriskua, horrek suposatzen duen guztiarekin gazte hauetako bakoitzarentzat eta beraien ingurunearentzat, hasita gurasoengandik jarraitu bere lagun eta senide gertu benekotara. Eta argi ikusten dugu, herri honetan, Euskal Herrian, salbuespen egoera batzuk eman direla, eta ematen jarraitzen dutela, zentzurik daukatenak. Hau da, gertaera berak modu oso desberdinean epaitzen dira Euskal Herrian eta Euskal Herrian kanpora legedia berdina izan arren. Eta hori erabat desproportzionatua, injustua da, eta eskubide zibil eta politiko guztiak deusestatzen ditu bere horretan. Gure ustez, disidentzia da kriminalizatu nahi dena, eta epaiketa honek hori bilatzen du. Hau da, hartaldetikan ateratzen den horri egurra, inor hartaldetikan atera ez dadin, eta sistema demokratikoa
praktiko batean, testuak dion modu lehenengo puntuan, ideia eta proiektu oro defendatzeko bitartekoak eskaini beharko lituzke eta ez hauek zanpatu. Horregatikan, posten gara testu hontan gazteen aldeko mezua aho batez onartua izango dela, eta gure babes osoa, bai gaztei, baita zuei, azken fina zuek albidetu dezuelako, testu hau gaur aurrera ateratzea. Epaiketan, emaitza bakarra joko dugu Euskal Herria Bildutikan ontzat, eta hau absolutu izango litzateke. Atzeko eta behin, bigarren puntuan esaten dugun bezala, errogaitasun presuntzioan sinisten dugulako, eta sinisten dugulako gazte hauek ez dutela zer egin. Hori guztia dela eta puntu eta mozionekin bate egingo dugu eta beraien askatasuna eskatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak Garden Guraso elkarteko kideei. Garden Guraso elkarteak Tolosako hainbat gazte deituta dauden bi epailegietako kasuen ondorioz, osoko bilkura honetan parte hartzen dugun alderdi guztiek babestutako adierazpena onartzeko eskaera egin zuen, eta eskaera horren emaitza da orain onartuko dugun adierazpena. Uste dut baita ere nik importantea dela, letra larriz jarri behar dena eta balioan jarri behar deguna, dela lehenengo adostasuna lortu izana. Ikuspuntu ezberdinetatik, azpimarraleku ezberdinetan jarriz ikuspuntu horren arabera, eta adierazpena osatzeko garaian iritzi ezberdinak izanagatik ere denak errespetoz elkarri entzuteko gaitasuna izatea balioan jarri beharko genukela. Baita ere eta honekin batera, bizikidetzaren aldeko apostu argia egiten dugula. Indarkeria adierazpen guztiak gaitzetsiz, etortzen den lekutik etorrita ere, helburua edo zein dela ere, ezerk eta inork ez duelako justifikatzen indarkeriaren erabilera. Tolosako herritarrak elkarrekin bizitzeko normaltasunerako bidea hartua dute. Indarkeria gaitzetsi eta bakea delako herriaren hautua elkarrekin eraiki behar dugu bakea. Eta baieztapen hori egiten dugu benetakotasunez, aitzakiari gabe. Ez aldarrikapen edo nahi politiko baten aurrean ez delako eraginkorra, baizik eta ez dagoelako ondo. Maxima prepolitiko bada. Gehien bat eta importantea da gure ustez baita ere, gazteei irakaspen honen barruan sartzea, herri honen etorkizuna diren heinean. Herri honek sufrimentu asko jasan izan du. Zenbait kasu eta kausengatik, memoria historiakoaren lanketa egiten ari gara Euskal Herriko herri ezberdinetan bizikidetza sustatzeko. Giza eskubideen hainbat urraketa izan dira, eta iraganak erakutsi diezaguke nola aurrera egin edo beste erabatera esan da, nola ez dugun aurrera egingo. Hau da, iraganaren balorazio kritikoa eginez, eraiki dezakegu guztion artean etorkizuneko elkarbizitza. Beraz, udal honek ez ditu indarkeri portaerak estuko. Hori da egiteko daukagun baieztapen importantena eta maxima honekin ondorengoa ere esan genezake. Legeak kontutan izan behar duela zein errealitatean murgilduta gauden. Legeak gizartearen errealitatea egokitu behar dira eta alderantziz. Epaitutako zigorrak ezin direla desproportzionatuak izan. Importantea da esatea baita ere sistema demokratikoak badituela bere eskubideak, baina ezin dituela bete beharrak ahaztu. Hauak denentzako dire berdinak, zaharrak zein gazte, gizon zein emakume. Gehien bat, giza eskubideetaz hitz egiten dugunean edota bizikidetza lantzeko arauei dagokienez. Egia dela baita ere, ezohiko legediak ezin duela pake egoera bat arautu. Egia den bezala, ezohiko legedia zalantzan jarri izan dela onartua izan den une beretik. Bestalde, garrantzitsua dela uste dut, bizikidetaz hitz egiten badegu, aniztasuna ere egitea, zorionez, gizartea ez delako uniformea, iritziak asko eta anitzak direla, eta berauen defensarako ez dela oztoporik egon behar ez legean, baina ez da ere kalean, intimidazioak ez duela lekurik, eta elkarren errespetoa izan behar duela bizikidetza honen oinarria. Orain bozketara pasako ginake eta gero Garden Guraso elkartei hitza emango diegu. Alde daudenak, adierazpenarekin, denak ados, onartuta gelditzen da.
Lehenengo eta behin eskarrik asko guk bideratutako eskaerari erantzun hau emateatik. Benetan zoriontzekoa da ikustea hau batez onartzea olako deklarazio instituzional bat. Nik uste ez gaudela ohituta eta, ea posible den hau lehenengo bat izan bizikletza horren aurre pausok emateko, ez? Ez da lehen ibaiko aipatu duen bezala, seguruna danok gehiago nahiko genuke. Gure seme-alabak jasandako injustiziei erantzuteko asmoarekin sortu gara. Legez dagokien errugabetasun presuntzioa ukatuz burutu ez dituzten hainbat ekintzen erantzule egin baitituzte. Eta horrean zain gure ardura egonezina azaldu nahi dizuegu. Izan ere, gure seme-alabak zigortuak eta gartzeratuak izateko arriskuan bai gaude. Inongo frogarik egon gabe beraiek dioten ekintza horien inguruan. Eskerrik asko nire aldetik ere, jarraitzen dute testuarekin banatuz. Etengabe estatu guztian aurrera eramaten dituzten montai polizialen salaketa egin nahi du. Azkida, esan nahi diegu. Ez altzarete ohartzen zuen gezurrekin gazten etorkizunarekin jokatzen ari zaretela? Oraindik zerretzean aurkitzen dira hainbeste gazte. Zergatik horrelako jarraipena eta informazio bilketa beraien delitu bakarra, militantzia, eta injustizien aurrean ados ez egotea denean? Uste genuen beste garaietako kontuak zirela. Jada gaindituak izango genituela, baina ez. Oraindik, zoritxarrez, mundu hobeago bat sortzeko helburuak delitu izaten jarraitzen du. Erderaz, esaten bezala. Somos disidentes, no delincuentes. Uste dugu, bizidetzaren alde, lan egiteko gaia da. Norbakoaren askatasuna eta justizia soziala bermatuz. Poliziaren egiazkotasun printzipioak behin eta berriz zabaltzen du errugabetasunaren eskubidea. Honela, behin eta berriz, inungo proporzionaltasunik eta ekitaterik gabe. Baketsua eremu guztietan defendatu beharreko eskubidea da, bai juridikoki, bai politikoki, baita sozialki ere. Etikoki justuak ez diren legeen aurrean, gaitzespena eta desobedientziaren bidea hartzearen eskubidea eskatzen dugu. Mozal legea eta bezalako hainbat arauen indargabetzea eskatzen dugu ere. Beraien helburu bakarra gizarte eta batez ere gazteria beldurtzea eta damutzea baita hainbat protesta mugimenduaren aurka eginez. Eta, guzti honengatik eskatu diogu udalbatzari adierazpen instituzionala aurrera ateratzea eta berriro eskertu eta zoriondu, nik uste eskertu eta zoriondu batea joan behar dula. Gaur, demonstrazio demokratiko txiki bat, pauso txiki bat eman deulako. Eskerrik asko eta urrun arte. Hirugarrengo puntua, Tolosa Lantzen Batzar Orokor Unibertsal funtzioetan, eratutzat ematen da Tolosa Lantzeneko junta, eta izango litzateke idazkari berriaren kargu hartzea, lehenokoak ustea eta berriak hartzea. Leheno Jose Luis Unanue zegoen, idazkari, jubilatu egin denez, neuk hartuko dut idazkari berria etorri arte. Orduan, hori izango litzateke, ratifikatzea administrazio kontseilutik pasa zen, beraz, ratifikatzea erabakia. Ados daudenak. Urrengo puntua, 2016ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuak onartzea. Hau, administrazio kontseiluan, Tolosa Lantzeneko administrazio kontseiluan aurkeztu ziren kontuak, banatu zaizkizue, beraz, bozkatzera pasako ginake. Ados daudenak.
denak ados, onartutzat gelditzen dira. Laugarrengo puntua, erretengibel batzar orokor unibertsal funtzioetan. Kontseilariaren kargu uste eta izendapena onartzea. Dakizuten bezala, Xabier Maiza zegoen administrazio kontseiluan, erretengibeleko administrazio kontseiluan, eta berak utzi egin zuen kargua, dimisioa aurkeztu zuen, idatziz, beraz, izango litzateke, Xabier Maiza kontseilari oia dimisioa onartzea, eta Cristian Fernández Zuzin izendatzea erretengibeleko kontseilari bere ordez. Ados daudenak? Onartutzen. Karmele, bakarrik adieraztea Xabier Maizak erretengibeleko kontseiluan egon den bitartean bere denbora eskaini izanagatik eskerrak ematea. Eta, Kristiani ez diot ongi etorria emango, ze gure artean dago. Bosgarrengo puntua, Tolosa lotzen batzar orokor unibertsal funtzioetan 2016ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuak onarpena. Hemen aurkeztu izan ziren aurreko batzar batean kontu horiek, beraz banatu zaizkizue, ados daudenak, beso altxa, onartutzat gelditzen dira. Seigarrengo puntua, Tolosako udalak Gipuzkoako lurralde historikoko herritarren partaidetzarako erakunde arteko espazioari atxikitzea. Horre, foru aldundiak eman du foru dekretua, non, beharen bitartez, atxikitzeko deia eman dio, nahi duenari, Gipuzkoako herritarren partaidetzarako erakunde arteko gunea sortzen da, konbenio horren bitartez. Guneak helburu bat dauka lan egitea herritarren partaidetzaren garapenean, eta orduan bai izango litzateke elkarrizketa sustatzea, arlo horretan gaiak tratatzea, esparru amankomun bat sortzea, denan artean partaidetza lantzeko. Programa zehatzak bultzatzea, topaketak, foroak, tailerrak, mintegiak egitea bertan, eta sarea osatzen duten erakundeen artean aplikatzea. Gida metodologikoak sortzea eta abian jartzea. Orduan, Tolosako udal honetan nahia espazio horren parte izatea da, Gipuzkoako foru aldundiarekin eta gainontzeko udalarriekin batera, elkarlanean jarrutzeko eta elkar aberasteko espazioa proposa dela konsideratu delako. Ez da Joseba zerbait. Bai, atxaldeon. Labur pixkat kokatzeko, herritarren partaidetzako erakunde arteko espazio hau foru aldundiaren proiektu bada. Foru aldundia ibilbide bat nik uste nahiko zabala darama, orain dela 2 legealdi partaidetza nik uste sustatu dutela foru aldundik Gipuzkoako politiketan. Bertan formakuntza berezi batzuk eman ziren herritarrei, ni parte hartu nuen momentu horietan. Hurrengo agintaldian herritarrekin sarea sortu zuten, eta hemengo proiektu hau da horren jarraipen bat. Nik uste helburu horiek aparte 2 berrikuntza nagusi ditula aurreko proiektuarekin, horietako badala alderdien arteko adostasun bat lortu dola, martxan jartzeko, bere funtzionamendua nola izango garen ere, eta bigarrengo berrikuntza edo nolabait foru dekretu bat sortzen dela eta halako ofizialtasun bat edo ematen zaiola, Nik uste hurrengo urteetan partaidetzaren inguruan, partaidetza, nik uste modu zabalgo baten gobernantzaren inguruan 3 helburu, 3 erronka edukiko ditugula nagusi, bata administrazioaren inguruan, administrazioa bere funtzionamenduan txertatu behar ditulako partaidetza prozesuak modu natural baten, nik uste hemen hortan nahi geha. Beste erronka bat izango da legearena, udal legearekin pausu oso importanteak ematen ari die, baina oraindik
herri mailan badauzkagu zailtasunak erabakitze prozesua, kontsulta delako aurrera eramateko, ez? Garbi dago. Eta hirugarrengo erronka bat izango da teknologikoa. Azkeneko 10 urtetan ikuste internetekin edo eman ditugula halako salto bat importantea, baina urrengo urtetan oraindik gehiago izango da, eta herri guztik zailtasunako ditugu jarraitzeko gizartea daraman abiadura hori, ez? Nik uste guzti honetan, proiektu honetan, Tolosako udala egon egin barra dukela. Bere garaien aintzindari izan zen Tolosa 2015 proiektuarekin partaidetza, herri guztiarekin partaidetza prozesu bat osatu zen, plan estrategiko bat abian jarri, eta gainean berrikuntza bezala Agenda 21ko funtzionamentuko era edo sistema nolabait zabaldu egin zuen, ez bakarrik ingurumeneko gaietan, baizik eta udal guztiko saieta, ez? Eta nik uste gaur egun baita Tolosa bada halako berrikuntza bat Tolosatzen proiektuarekin, kasu honetan nolabait 10 urte pasa dire, 10 urte horietan aldaketa asko egon da politikan, administrazioan, eta Tolosak espreski egin nahi den aldaketa da nolabait Agenda 21 eredu hori berformulatzen eta gobernantza kontzeptu horien prozedura zirkular horieta pasatzeko, ez? Nik uste Tolosak badaukela asko eskaintzeko proiektu honetan, eta bereziki gehiago asko jasotzeko, ez? Eta orduan, nik uste proposamen hona dela hemen parte hartzea. Gure aldetik alde bozkatuko dugu fororen inguruan. Hala ere, zenbait ñabardura ere egin nahiko genituzke. Josuak esan duzun bezala, partaidetzan inguruan badago hemen ibilbide bat, foro dekretu honek jasotzen du neurri handi batean, aurreko legealdian martxan jarri ziren zenbait espazio, batez ere teknikoi dagokionez, sarei dagokionez, tekniko informakuntzei dagokionez, sare antolaketa, tekniko politikoi zegozkien lanmai desberdinak sortu eta martxan zeduelako. Adostasuna etzan lortu, oinarrizko printzipio berdinak adostea lortu etzalako. Hau da, gehiago zen blokeo politiko bat irudikatu nahi zela beste zer baino, ze jarraikortasuna emate baldin bazai aurreko legealdikoari dekretua dioen bezala gur aldea agertzen gara, baina bai kurioso iruditzen zaigu zentzurtan oain lortu izana eta lehenago, ez, agian zenbaitzuk beraiek atera nahi zuten argazki horrekin eta aurreko legealdian, ez, ñabardura besteik, ez. Esan bezala guk bat egiten dugu foro honekin iruditzen zaigulako partaidetzaren inguruko hausnarketa hauetan sakoneko lanketa bat egin behar dela, administrazioak asko dauka egokitzeko eta ikasteko zentzu horretan, lan-ohitura zaharrak aldatzea ez dalako erreza eta horrelako dekretuen bidez edo horrelako espazioen bidez, gutxinaka egokitzen joan barko dalako administrazioa garai berri dela, eta garai berri hauek parte hartzaileagoak izan behar dute, horizontalagoak izan behar dute eta irekiagoak izan behar dute, ez. Horregatikan alde egongo gara, baino badakit dekretu hau adosteko garaian, eta pozten gara zenbait ñabardura EH Bilduko zenbait udaletxek egin dituztenak, errenteria horreta, usurbilek eta kontutan hartu diala. Zeintzuk, eta nagusik zeintzuk, edukiz betetzea foro dekretu hau, ez? Guretako oso importantea da edukia, hau da ez bakarri logotiko bat edo foru dekretu bat ateratzea, baizik eta hau edukiz betetzea, eta zentzu hortan konpromisoa datorren urteko aurrekontuetan foro honek partida bat egutzea. Zergatik, 2015an 352.000 euroko partida bat zegoen bitartean dinamika hauen sustapenerako 2016an 1.000 eurotara jetxizan eta 2017an 120.000 eurotara. Ez iruditzen zaigu, espazio hauek elikatzeko ezinbestekoa dela dirua formakuntzarako, dirua herriei horrelako prozesuak martxan jarri eta bideratzeko. Aipatu nahiko nuke aurreko legealdian
zan, larramenduan zan soterramendu herri galdeketa, edo auzo galdeketa hobeto esan da, diru laguntza jasozula, bide honetatikan, Amarotzen egiten hasi zen fase guzti horrek ere laguntzak izan zituela bide honetatikan, gaztelokalen ordantza egiteko gaien sortu prozesuak ere lerro hau izan zula eta Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz laguntu zula eta zentzu berdinean bai irisgartasun planei dagokionez eta baita auzo mantenu planen diagnostiko eta plangintza beraz diseinua. Orduan, importantea iruditzen zaigu diruz hornituta egotea eta ikusten dugu edo jakin dugu, datorren urteko aurtengo aurrekontutan berandu omentzan eta hurrengo urtetako konpromisoa hartuta dagola. Eta aldi berean animatzen zaituztegu udal gobernu zareten neurrian, aurreko legealdian ere udal honetan martxan zeuden aurrekontu parte hartzaileen dinamika eustea, ez? Diputazioak 2 urtetako orain martxan jarri du dinamika hori, pozten gara, 2 urteko dinamika galdu da, baina orain kontan jarri omen da, eta, hildo berean zuek ere bide horri ustea interesgarria iruditzen dugu, ez? Aipatu Tolosako udalak 2 urtean zehar egin zula hori, eta azkenekoan zenbait proiektu onartuak izan zirela, baina gobernu aldaketaren ondorioz gauzatuak ez zirenak izan, ez? Aipatzu nahiko nuke San Estebanen planteatzen zen birreklatze eraberritza gunea edo priko gunea, eta baita emakumeen etxea zeina, bozkatu dena izan zen emakumeen aldetik, baina proiektua ez zegonez, hartu zen lantalde bat eratzea, eta horren baitan martxan jartzea, urrengo urtean, 2016 urtean gauzatzen hasteko behintzat, ezta? Horregatikan, interesante iruditzeko diputazioak aurten jorratzen hasi dela aurrekontu parte hartzen gaia, eta Tolosako ere gomendioa, edo animatuko dizueke puntu hori edo gai hori jorratzea. Hasieran egin dezuen ñabardura hori ez dizut oso ondo ulertu, baina ez nuke eztabaida batean sartu nahi eta argituko duzu amaitzerakoan edo beste momentu egokiago batean. Nik uste Foru Aldundian aurrekontu parte hartzailetaz hitz egiten danean orain eta aurreko legealdian izan zen esperientzia alderaketa bat egingo bagenu ñabardura bat baino gehiago egongo litzaketekeela, orain oso bideratuta dago emaitzei zuzendutako aurrekontua eta beste lanketa asko sakonago bat eginda badago, ez? Baina momentu honetan nola hitzarmena da onartzen deguna, bakarrik esan momentu honetan formalizazio huts bat dela hitzarmen hau sinatzea, berez badagoelako Tolosako udala espazioen eraketan parte hartzen bere hasieratik. Ados daudenak, beraz, onartutzat ematen da. Hurrengo puntua, 7. puntua, ekintzaileen coworkingerako hori aburugune arautuko duen ordenantza. Hemen hori aburun egingo da espazio bat, proiektu enpresarialak bultzatzeko, ez? Eta planteatu da ordenantza baten forma ematea, ez? Arautegi horri, beraz, proposatzen da hasierako onarpena ematea eta jendaurrean edukitzea arautegi hori. Pozten gara baita, aurreko legealdien amaieran Tolosaldea garatzenekin batea egin hitz egiten, eta pozten gara proiektu honak uste udalek dena babesten ditula, eta zentzu hortan jarraipen izatea pozgarria da. Askotan planteatzen dugu, ez dela guztion, edo gure ardura, ez dela garapen ekonomikoaren gaia, ez? Bere garai, 32ko krisian baitan garapenak sortzen dianean, eta kontramen horiek sortu ziren, eta udalak esan zuten, krisi, langabezia, utzi bartzea gai bazala, ez? Puntu honetan baita, gai honi gutxi izana, eta azkenen coworkingeko espazio bat, hau da, gazteak edo zain gazteak, baina ideia bat daukatenak eta garatu nahi dutenak espazio bat eukitzean, nun gainea beste jende batekin elkartu daitezken eta sortu daitezken sinergiak, ez? Eta interesante iruditzen zaigu gaina Tolosaldea garatzenek daukan esperientzia akumulatuaren bidez, pixka bat hori izatea baita beraiek ere sartu izana horrez. Lehengoan, Olatz zuta biok eundela hemen, San Juan egoen bertan, pertsona batek nahiko kupuna dana herrian, esaten zigun, ikusten zula nola Tolosa eta Gipuzkoak erreferentzialidadea galtzen zuen, ez? Eta olatu horri ezin geniola galtzen utzi, ez? Edo ezin ginela erori, ez? Eta espazioek, edo olako iniziatibek ulertzen dut laguntzen gaituztela olatu hortan alik eta goranen mantentzen, ez? Jakinda itsasoa bizi datorrela eta garaiak ez direla onak, ez? Baina ealen bailan martxan jartzen ditu eta horretan ere
Bai, udal gobernu honen ildo estrategiko bat da garapen ekonomikoa eta estrategi horren barruan kokatzen da coworking proiektu hau. Proiektu hau Tolosaldea garatzen garapen agendarekin batera landutako proiektua da eta Leiberrin dagoen ekintzaileen eskaintza osatuko du coworking esperientzia honek. Oriaburun dago kokatuta, Oriaburun dagoeneko obra batzuk egin dira, gehien ekinaren ezetasuna gainditzeko eta baita ere teilatua. Orain adjudikazio prozesuan dago beste hainbat obra, etxe barruko hainbat obra eta altzariak ere erosi beharko dira coworking proiektua obrera eramateko, ez? Oriaburu eraikinean Tolosan berrikuntza eta sormeneko zentro bat izatea nahiko genuke, autoenpleguko proiektuak garatzeko lankidetzarako gune bat. Oinarrian azaltzen da, helburua Tolosan kokatu nahi duten enpresa proiektuen eta startupen, hau da, hazkunderako aukera duten enpresa sortu berrien sustatzaileei, enpresei eta profesionalei laguntzea. Merkatu ireki saltoeko aurrera oso bat izan liteke, lanbide heziketarekin ere lanketa egiten ari gera. Gune bat eskaintzeaz gain tutorizazioa ere aurrikusten da Tolosaldea garatzenen bitartez, egonaldia gutxienez izan da 6 hilabetekoa eta gehienez 3 urtekoa eta diktamenean azaltzen da bezala 50 euroko personako hilean kanona izango du. Ni ere posten naiz aurreko legealdian coworkingare ibili bazen duten, ni ez jabetzen coworkinga lantzen hasi ota izan, eta bide bat ez baita ere emakumeen etxean nola aipatu duzun leno, ez dago udaletxe hontan emakumeen etxearen inguruko lerrera ere idazta, naiz eta parteitzeako prozesuetan egia da azaldu zala. Baina, azaltzeak ez du esan nahi lanketa egina dagoenikan. Hori ñabardura bezala aipatzeagatik. Bai, bosketara pasako ginake, ados daudenak. Onartutzat ematen da. 8. puntua, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Itxitako ekitaldiko fakturak, hor kontu eman dira zeintzuk diran, ogasun batzordea, beraz, 3 faktura horiek dira, hor daukazutena, banatu zaizue, ados daudenak, denak ados, onartutzat ematen dira. 9. puntua, behin-behineko izaeraz onartzea Tolosako hiri ordenazioko plan orokorraren aldaketa puntuala 28 albistur esparruari dagokiona. Hor, dakituten bezala, erako onarpena eman zitzaion plan honi, aldaketa honi, eta jendaurrean egon zen hilabetez, epe horretan alegaziorik etzan egon, eta urre agentziara eta Gipuzkoako Foru Aldundia ere pasa lurraldean antolamendurako batzordean aurrean ere aurkeztu da, eta orain ura agentziak egin du bere txostena, zehaztasun batzuk adieraziz, eta pasagan enpresak aurkeztu du testu bateratua. Hirigintza batzordeak honen aurrean diktaminatu du behin betiko izaeraz onartzea plan aldaketa hau, eta dagozkion publikazioak eta notifikazioak egitea. Bengoz. Bada denbora, gai hau mai gainean dagoela, aurreko legealdian albisturrekin adostasuna lortzea kostatu zen, mugak aldatzea joan ginen, gero plan orokorren aldaketa behin hori tramitazio guztia amaitu zela hasi zen, gero dagokion txosten sektoriala jaso ziren, gero ezakitzen bider buelta eman dian, behon deiela eta pasabanek behingoz izango da aukera dagokion obra egiteko. Azken finean aurra hasi zen eta badiru bain aurten gudan hasiko ditula. Orduan, paper guztia bali maute eskualdean aberastasuna indartzen, enplegua sortzen eta garapen ekonomikoa bideratzeko, esfortzu guztiak bere frutua izango dute, beraz pozten geha. Pasaban enpresak hazkunderako daukan erantzuteko egiten da ordenazioko plan orokorraren aldaketa puntual hau.
egia da tramitazioa orain dela urteak hasi zala, udaletxe honetatik gaia askotan pasabala, eta gaur onartzen deula behin betikoz eraikigarritasuna azitzeko aukera hori, ez? Eta horrek bide emango diola, bai enplegua sustatzeko gure herrian, eta nik uste dut aldaketa puntual hontan Albistur eta Tolosako udaletxeaz gain beste administrazio askok parte hartu dute, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak, Ura Agentzia, Gipuzkoako Foru Aldundiko bide egiturak, eta hau denboran luzatzen junda, eta nik uste dut hau dela adibide garbi bat, administrazioa arinagoa eta errezagoa izan behar dula gure herriko enpresak duten beharrei erantzuteko, ez? Eta, bueno, Iban Egiak esan duen bezala behin behingoz, bidea errazten utzi enpresak aurrera egin dezaten. Denak ados, beraz, onartutzat ematen da. Hurrengo puntua, ekainaren 28a gay, lesbiana, transexual, bisexual, intersexual eta queer eskubideen nazioarteko eguna dela eta adierazpen instituzionala. Arratsalde on denoi. 1979ko ekainaren 28ko data, Stonewall tabernako gertakariak izan ziren gaua historikotzat hartzen du lesbiana, gay, transexual, intersexual eta queeren askapen mugimenduak. Gau hartan, sexu eta genero desberdineko jendea isolaturik egoteari utzi eta sistemari aurre egiteko eratu zen. Bere eskaerak agerian jartzeko, ikustarazteko eta diskriminatzen zituen sistema baten bidegabekeriaren aurka borrokatzeko. Hori dela eta, Tolosako udalak gaitzesten du LGTBIQ kolektibo jasaten duten diskriminazioa eta beste behin berresten du bere konpromisoa borrokatzeko sexu, joera eta genero identitatea dela eta dauden aurreiritzi eta diskriminazioaren aurka. Gaur eguna aldaketa handiak lortu dira legerian eta era berean lortu da oinarrizko eskubide zibil batzuen barekatzea LGTBIQ kolektiboen eta mugimendu feministari esker. Horren aritik, maiatzaren parlamentuko tramitera aurkeztu da lege proposamen bat. Sexu joeragatik, genero identitate edo espresioagatik eta sexu eskuarriengatik dagoen diskriminazioaren aurka lesbiana, gay, transexual, intersexual, transgenero eta queeren gizarte berdintasunaren alde. Lege honekin lortu nahi da ikusezintasuna eta hartze eza gainditzea eta LGTBIQ kolektiboen eskubideak bermatzea. Baina berriro ere, nabarmendu behar da alderdi edo aspektu batzuek LGTBIQ kolektiboen bizitza konplikatuagoa eta zailagoa egin dietela. Eta fokua jarri nahi dugu batik bat ondorengo hauetan. Adin handikoak, migratu dutenak edo asiloa eskatzen dutenak, askatasunik ez dutenak, sexu lanean diartenak, adin txikikoak eta nerabeak eta diskriminazio anitza jasaten duten biktimak, besteak beste transexualak eta transgeneroak. Gainera, ahalegindu behar dugu erreferente positiboak sortzen, sexu diversitatea eta afektiboa askatasunez bizi ahal izateko eta gizarte kohesioa ziurtatzeko berdintasunaren eta errespetuaren baloretan eta era berean ez diskriminazioaren kultura zabaltzeko kolektibo hauek jasaten dituzten eraso eta aurreirizien aurrean. Horregatik, Tolosako udaleko udaltaldeek osoko bilkura honetan erabakitzen dute ondorengo jarraketak garatzea udal esparruan. Bere jarrerarik irmoena erakustea, beren sexualitateagatik edo genero identitateagatik normaltzat jotzen den horretatik ateratzen diren haien aurkako aurreiritzi eta erasoen aurrean. Eta larrikatzea genero guztiak eskubidea duela, askatasun sexual eta afektiborako bere identitatea definitzeko eta bere harremanak aukeratzeko. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako informazio eta sensibilizazio kanpainak sustatzea, herritarren kontzientzia solidario berri bat sortzeko eta hala jarrerak aldatu eta kolektiboen aurkako aurreiritzi eta mesfidantzia desagertu daitezen. Hezkidetza proiektuaren bidez, Tolosako ikastetxeak hornitzea behar dituzten baliabideez, diskriminazio hau jasaten egon daitezkeen ikaslei adin guztierretik laguntzeko eta babesteko.
Berean, irakaslei laguntzea eta hezkuntza baliabideak eta materialak ematea behar bezala heltzeko aniztasun afektibo, sexual eta genero identitarekiko errespetuari. Ikusarazi eta zabaldu espazio fisiko eta simboliko guztietan, erakundeen arteko jarduerarako eta koordinaziorako udal protokoloaren mailaren bitartez, kolektiboen aurka egiten indarkeria matxista mota guztiak. Era berean, jarduketa protokolo bat landu, sexu bereko bikotekideen arteko indarkeriarik sortzen den arazoak ikusarazteko, arazo horiei heltzeko eta arreta hobetzeko. Mila esker. LGTBIQ kolektiboek jasaten duten diskriminazioaren aurka borrokatu behar dugu. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako joerak hartuz, herritarren kontzientziazioa lortuz, denok berdinak garelako, denok pertsonak garelako. Bai, arratsaldeon. Guk ere bat egingo dugu adierazpen honekin, eta guk ere gure proposamena bagenu, gaizki ulertze bategatik ez da sartu, baina ñabardura batzuk dira berez jasotzen dituenak, eta, bueno, aipamena egingo diet, irakurri da, adierazpena, eta, bueno, gaur egun ere, heterosexuala ez izateagatika, diskriminatuta dauden pertsonak, daude ez bakarrik diskriminatuak, baita ere eratuak, eta horretan, zoritxarrez, egun bat jarri zaie, gogoan izateko olako egoerak bukatu egin behar dutela. Tolosako dalak horrekin bat egingo du, eta baita ere mozioan agertzen den bezala, ontzat hartzen dira, hainbat legebiltzarretan, sartu diren ekimenak, legezko proposamenak, eta Nafarroan ere orain sartuko dira, eta bar, formalki gauzak egiten ari dira, hemen ezkontzak ere, zibilak bintzat, posible dira, orduan formalki gauza askotan bezala pausatzen dira. Gero kalea gauza da, eta egunero errealitatea desberdina da. Eta ez gerasiko zenbat eraso egon izan du diren, erkidegoan, Nafarroan, Euskadi, EAE, estatuan, berdin da. Dagoen bat badago gaizki dagoela, eta orduan ja berdintasunaren kontzeptua eta pertsonaren balioaren kontzeptua hankaz gora jartzen da. Nik momentu honetan baita ere gogoratu nahi dut, emetxe hartzen ari garen bitartean, orain dela ez asko autobus bat bueltak ebide dela, hortikan, munduan zehar, eta, bueno, ez dakit, nire uste apalean, ez da beharrezko erantzuna, edo batzutan ezin dezu pentsatu ere egin, edo ez daizu buruan kabitzen nola atera daitezken horrelako mugimenduak, ez? Berez, suporta beharko lukete gauzak diralako, ez? Orduan, lotxa gutxi eta respetu gutxi adierazteaz gain, badirudi atzerakagoa zela, hainbat arlotan, edo beintzator badagoela redukto bat, nun politikoki oso zuzenak izan daitezken diskurtsoaz gain ez dituzten onartzen, berez, beste batzuntat oso logikoak izan daitezkeen sentimenduak eta bere orientazioa aparte, edo kolorea aparte, edo dena delakoa aparte, berdinak dirala, ez da? Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik, eta pixka bat ere gure mozioan, gure proposamenean adierazten izan, hemen ere aipatu behar da, horregatik diskriminatuak izateaz gain, beste diskriminazio bikoitzak ere pairatzen dituzten pertsonak ere badaudenak, ez? Aipatzen da, adina migratu dutenak, eta sartu nahi gendu gara, egoera ekonomikoaren baitan ere, okerren daudenek ere, diskriminazio bikoitza ere pairatzen dutela. Orduan, gauzkotan bezala, homosexuala, transexuala izateaz, ja berez izan dizakeen konotazio negatibo edo diskriminazio aukeraz gain, gaina horre izateak ere, diskriminazio bikoitza ere suposatzen dezake pertsona askotan. Beraz, bat egiten dugu, salaketa egin behar da, horrelako erasoren bat dagoen bitartean, eta baita ere, eta guk sartu genuen, ez da jaso, baina egin da, espazio publikoetan ere adierazpen bat egitea, eta horre marraztu dira eskalde batzuk, eta beraz, iruditzen zaigu jarrera bat badagoela, horrela jarraitu behar dela, baina, ez dela jetxi behar mugimenduak egoten dira, eta horiek lehen bailen gelditu beharko lirateke. Besterik gabe, eskerrik asko.
da gauzak pixka bat egitzeko, Adierazpen bat egin behar dugun askotan, onintza ez dakit baino arazoak ditugu zuekin, Ekainaren 13an gauzak argitzeko, Adierazpen proposamena igorri genitu zuen, astebeteko epea guztiaz ekarpenak egiteko. Ez zenuten ekarpenik egin. Ekainaren 20an, batzordea baino egun bat lehenago gogorarazi genuen adierazpen proposamenari eta inolako ekarpenik egin. Eta egin ezean, adierazpenak aurrera joko zuela, adierazpena bera ere atxikita zegoelarik mezuan. Ez zenuten ekarpenik egin. Batzordean berriz esan genuen, eta bertan ere ez zenuten ezer esan. Pasaden larun batean, ekainak 24, San Juan egunean, idatzi zion teknikariaren emaila. Esanaz, zure ekarpenak ez zirela txertatuak izan. Niri ere hor gibon elkarrekin ez zenidan ezer esan. Astelenean, teknikariak ikusi zuen emaila eta jakinazi bezain pronto telefonoz deitu nizun. Azaldu nizun ez genuela zugandik ezer jaso. Berriz deitzekotan gehatu zinen eta ez dut deirik jaso. Gaur goizean jaso dugu zure 2 lerroko ekarpena. Ekonomiai buruz ere ez zeon ezer. Ez zeon ezer. Eta erakutsiko izut berdez jarrita daukazu da 2 lerro eta pintaketa, igual eskailerako izan behar da, beste gudan, eta kasualitateaz izan zen azken batzordean kide batek proposatua. Eta gainea, jakit proposamen hori, egin handi bat aurrera eraman dugu ortenguan Antonio Lekuona kaleko eskailerak pintatuz. Hala eta guztiz ere, osondo, hurrengorako ekarpenak egitea animatze. Eta lur nago maite, eske zurekin komunikazio arazo bat ikusten da dagoela, zatikan ez nizun deitu, zatik idatzen nizun, esan lasai duteko, nabardura kontu bat ala, orduan, egin dezun hau onartzen baldin badidazu da, ezerezetik arazo bat ateratzea. Zatikan, ez da, adierazio natural, gaizki ulertze bat egon da, eta nik horri ez nion, alderantziz, esan dut, iruditze zaitela oso ondo dagoela, orduan, mesedez, daudenean arazoak egongo je, baina ez daudenean edo gu behintzat ez ditugunean ikusten, ez da gurentzia arazoak egitea ez daudenetik. De hecho, esan dut, baietz, ados gaudela. Eta beste gauzak izatea gure arteko, baina itzen ere zimaldin badegu egin, ezer ez da. Testuak erantzun guztiak izan dira. Lasai begiratuko dut, ez da ezer gertatzen, beraz, arren arazorik ez dagoen lekuetan ez ditzagun sortu. Ez dakit nola adierazi dezakedan, baina testu guztiak lasai ez dago, agian gaizki ikusi dut, ez dago inungo arazorik sortu nahi ez baldin bada behintzat, alde honetatik, besterik gabe. Bai, hemen utziko dugu eta gauzak egiten dira eta hartuko ditugu. Nik bakarrik adierazpenen inguruan hori delako puntua eta hori delako importantea, adierazpenean jarduketa konkretu batzuak garatzeko erabakia hartzen da ez, informazioari dagokionez, kontzientziazioari dagokionez, azken finean bizikidetzari dagokionez eta importanteak dira. Bizitzako arlo guztietan errespetatu behar delako bakoitzaren eskubidea, bere izatea eta izaera aldarrikatzeko, ez? Baita ere maitasunean, ez? Baita persona bakoitzak bere gorputzaren nortasuna askatasunez bizikitzeko aldarrikapenean. Badago tolosar bat Madrilen bizi dana eta tarteka mezuak bidaltzen dizkitan ikusten dituen gauzekin, eta oso interesgarria iruditu zitzaian bi aldiziako Madrilen egin duten kanpaina egun konkretu honekin, ez? Eta leloa iruditu zaitelako bi aldizienean oso egokia eta oso deigarria dela, Tolosara ekarri nahi dut. Eta orduan, adierazten nahi dut, persona orori eta Tolosatik kanpo datorren eri baita ere, maite duzuna, maite duzula ere, Tolosak maite zaitu. Eta nik uste horrekin dana esan dagoela. Bozketara pasako nik. Ados danak, horretzat gelditzen da. 11. puntua, Tolosako batzokian egindako pintaketen harira, Tolosako EAJ, EH Bildu eta PSE aldeen adierazpena.
Honela dio adierazpenak, Tolosako batzokian egindako pintaketen arira Tolosako EAJ, EH Bildu eta alderdiek honakoa adierazi nahi dugu. Bat, ekintza hauen aurrean gure desadostasuna eta arbuioa adierazi nahi dugu, horrelako jarrera eta ekintza gure herriaren eraikuntza oztu direlako. Bi, mehatxu, pintaketa eta mota honetako jarrerak baztertzen ditugu. Gure jardun eta estrategiatik kanpo kokatzen diren ekintzak dira eta lekuz kanpo geratzen dira. Hiru, kasu honetan bezala, Tolosan bizikidetza eta normalizazio politikoaren alde lanean jarraituko dugu, herritarrek sufritu dituzten eta sufritzen ari diren eskubide urraketak erabat desagertu arte. Denon parte hartza eta elkarrekin pausoak ematea beharrezkoa da eta bide horretan elkarrekin etorkizun baketsu baten alde lanean jarraitzeko konpromiso hartzen dugu. Bai, ekintza eta jarrera hauek lekuz kanpo daude gure gizartean. Guk lehen esan dudan bezala, bizikidetza eta normalizazio politikoaren alde lanean jarrituko dugu eta hori da eman behar den erantzun hoberena. Horregatik, ekintza hauen aurrean alderdi sozialistatik desadostasun osoa eta arbuia egiten dugu. Bueno, Euskal Herria Bilduren ustez, pintaketa hauek bere garaien gertatuzean esan genuen bezala lekuz kanpo daude. Zeugate, egin izanak ez dira bide ikusten eta esan bezala lekuz kanpo daude. Baina hala ere mahai gainean jarri nahiko nuke presoen egoera zein den. Hau da, zego ikusten pintaketak egin behar zianik, bat ondo iruditzen, baina askotan kontuatzen gara edo gai hona ekartzen dugu, testua adostu dugu, baina batzutan daukat sensazioa behazari begiratzen dugula. Berriro diot, pintaketa hauek ez ziren egin behar, baina behazari begiratzen diogu askotan ilargiari ikusi gabe, ezta? Eta momentu honetan egoerak ilargiari begira jartzea ere eskatzen diogu. Zein zentzutan, giza eskubideen urraketak, ez? Hemen, zenbait gurasoen seme-alaba egoera zitzatzea egin dugu, eta orain momentu honetan itzaiten ari gea batzukien egin zituzten egin behar ez ziren pintaketa batzuk ingurun. Eta horren atzean, preso kolektibo handi baten egoera dago eta giza eskubideen urraketak daude. Dispersioa bere horretan giza eskubide ororen urraketa bat da. Bai familiei dagokionez, asteburu Algezirasea, Parisera, Nantesea, joan behar izaten dutelako. Koste ekonomikoa, sufrimendu guztitakoa, inkomunikazioa, eta nola ez presoek ukatzen zaizkilako bereiek gertu izan ditzaketen eskubideetan, ez? Presoen eskubideak daude espetxe barruetan, hau da, aislamentuan egoten dira, ikastea ukatzen zaie, moduetan banatuak egoten dira, eta bar. 3 laurdenan betea dituzten horiek eta egon beharko lukeen horiek preso jarraitzen dute. Gaixo dauden presoak, kalean egon beharko luketenak, preso jarraitzen dute eta dispersatuta jarraitzen dute. Manuren egoera jarneko nuke gora, Manu Tolosarra dalako eta benduan betazio aldeko bat hemen ere hau bat ezon hartu izan zalako, ezta? Edozein momentutan odolu isuri, barne odolu isurioa izan dezake eta hil dezake, hil daiteke. Eta egoera hori inorrek ez duen, argi daukagu. Baina urraketa hauek ematen dira eta zenbaitzuk guk egoki eta ongi guzti ez egun arren horrelako erantzunak ematen dituztez, egin behar dituzten pintaketa bat egiten. Orduan iruditzen zaigu ere giza eskubideen urraketa eta 3. eta 4. puntuan jartzen duten bezala herritarrek sufritu dituzten eta sufritzen ari diren eskubideen urraketak erabat desagertu arte lanean jarraituko dugula. Lehenago gazteekin egin dugun bezala hemen ere orain hau onartzea positiboa dela iruditzen zaigu. Ze egun ere giza eskubideak sufritzen ari dira tolosarrak diren zenbait herritar. Orduan guztion ardura sufrimendu guztiekin amaitzea, dena dalakoa sufrimenduak giza eskubide ororekin amaitzea, Arantzadik egiten ari den lan hortan, memoria inklusiboaren lanean, eta hortan etorkizuneko belaundiak ezitzen, gunula ez mozioen aldeateko gara, urraketa guzti horiek
edo urraketa guztiei aurre egin behar direla, eta gure neurrian, eta gure posibilitateen neurrian behintzat aurre egiteko eta irtenbide emateko bitartekoa jartzen. Gabon denoi, azken aldi honetan Euskal Herrian zehar batzokien aurkako erasoa sufritzen nahi da. Honen aurrean gure desadostasuna eta arguilloa adierazten nahi dugu. Mehatxu horiek bizikidetza eta norbanakoei zor zaien errespetua apurtzen dute. Alderdi guztiek horrekin bat egiten dugu gaurko adierazpenak dioena den bidetik. Gizarteak ez du atzera bueltarik onartzen eta ez du onartzen biolentzia eta mehatxuaren erabilera. Ez du onartzen dendari komunikabide edo alderdiei erasotzea. Bizikidetzaren oinarriak dira errespetua eta aniztasuna onartzea. Eta bide hori sustatzea igu herritarrok ordezkatzen duten alderdi guztiei. Horretan borrokatuko dugu. Euskal nazio izanik, geureak diren eskubide sozial, politiko eta zibien aldeko defentsa 120 urte baino gehiago daramatza Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta bere horretan jarraituko dugu bakarrik edo beste batzuekin, mehatxuekin zain gabe. Garai berriak dira diogu eta iruditzen zaigu gaurko argazki hau zen gaur udaletxean herriaren ordezkaritza politikoaren gehiagoarekin 3 alderdien arteko adostasuna dela horren adibide. Mozio honen onarpena da garai berriaren irudia eta hauxe da jarraituko dugun bidea. Mila esker. Bai, Ibai, ñabardura bat besterik gabe, preso eskubideak aldarrikatzeko asko egon daitezke, guk ez ditugu ikusten ez da giza eskubideen urraketak, baina horrek ez da ez du justifikatzen gertatutakoa. Eskubide urraketa bat nolabait salatzeko beste eskubide urraketa izatea, ze pintadak jasotzen dituztenak erasotuak sentitzen dira. Ez bakarrik alderdi politikoak Begoñak adierazten zuen bezala. Herri hontan eta ez orain gutxi, bai komunitateak, banketxeak, paretak eta nolabait seinalatua sentitzen denak, erasotua sentitzen delako, importantea da, lehen baita ere onartu dugun testu horretan egin duen bezala, horiek ez daudela ondo esatea, hori ez dela bidea. Eta egoerak giza eskubideen urraketak denuntziatzeko eta salatzeko badaudela bidea eta hori ez dela bide egokiena. Hori bakarrik ñabardura bezala. Ez dakit gaitzku hartu zuten, ez dut justifikatzen inonik horrena da. Eta gainean, azpunatu nahiko nuke, baten batek hori iruditu nahi izan baldin badu. Inondik inora. Baina aldi berean esaten dut, gaizki irudituta ere, dela hontan kausa politiko eta gatazka politiko baten ondorio sortutako ondorio latzak aurre egin behar dizkiegunak. Gaizki irudituta pintadak, noski baiet. Baina presoa mahai gainean jarri behar da. Pintadak presoen inguruan hitz egiten zuten. Presoen gaiari utzi behar zaio. Baina ez adian astu, Hemen baten nahastu nahi izan duzu. Ez adian astu, argi eta garbi, Euskal Herria Bilduk ez ditu, ikusten ditu pintada horiek. Baina ez dizagun bizkarreman ere, herri honek, Euskal Hagoaindikan kudeatu beharreko arazoak. Eta horietako nagusia, preso eta refuxiatuen gaia da. Asko eta askorik ikusten diela. Eta Tolosa kasuan, Manuren gaia, adibidez, preso gaixo izan da, eta dagoen egoeran egonda, eutsi barko genioke, abenduan eutsi genion mai honin bueltan, eta iruditzen zait, eusten jarritu hartzaiola, harria dela. Baina, berriro diot, inondik inora, ez dadila pintxa, justifikatzen egin izenik ezer, mesedez. Bozketara pasatzen gea, ados daudenak, onartutzat elitzen da, galderreguak, Ainoak. Da, 7. puntuan, ordenantza, kogorkin ordenantzan, aldaketa bat egon zen batzordean, baina orain arte nik ez izan dut berririk. Orduan, momentu nik egindako txosten arabera proposatutako kanona zen 80 eurokoa. Orduan, gustatuko litzaidake ustea
baldintzatuta gaur egindako onarpena aldeko txosten ekonomikoa egin arte. Konforme, modu guztietara jakin dezazun, 80 euroko proposamena izan zen batzordera eraman genduna, baina han adostu gendun 50ekoa izan. Baina, bueno, ados, egin horrek ez bali maduko eragozpenik. Bai. Aha. Bai, baina onartzeko aldeko txosten ekonomikoa egon behar da espedientean eta momentuz ez dago. Galderreguak, norbaitek galderreguak. Bai, etxaldeon, San Juan jaiak orain dela 2 egun bukatu indira. Gure ustez oso jai politiak izan dira, ondo jundana, izugarria izan da jendearen parte hartzea, zenbatek udal langileek ere egin dute lana, zenbat anonimok ere egin dute lana, eta ontako emetikan Tolosar guztiai zoriondu eta benetan mila esker ematen. Vale, gabon denoi.